Bueno, gaurko egunean salatu nahi genuen momentu honetan bai Araba Bizkaian eta Gipuzkoako aldundietan eta batzar nagusietan Partido Sozialistak, PNVek eta Partido Popularrak kontrarreforma bat burutzen ari direla. Kontrarreforma horren helburu bakarra, kontrarreforma fiskal horren helburu bakarra dela hain zuzen ere EH Bilduk bultzatu duen politika fiskalarekin amaitzea eta atzera pausoak suposatzen dituzten neurriak martxan jartzea. Zergatik, ba, hain zuzen ere, kapital errentak babesteko, fortuna handiak babesteko, eta nola ez, enpresen kasuan bere mozkinak babesteko. Eta hori da, hain zuzen ere, momentu honetan egiten ari dirana, esaten genuen bezala kontrarreforma fiskal bat, goitik berakoa, eta esan behar dugu gainera oso argi eta garbi, sozietateen gaineko zergan ikusten den bezala, kontrarreforma fiskal hori, atik zetara, adegik eta patronalek adostutako eta nolabait agindutako neurrien baitan egindako kontrarreforma da. Alegia, beraiek, patronalak, patronaleko kideek, adegik, Confebaskek eta gainontzeko enpresariek definitu eta zehaztu dute politika fiskala nolako izan behar duen, ze motatako zerga ordaindu behar duten sozietateen gaineko araudi horren baitan, eta besteek txotxongilo bezala, Partido Sozialistak, PNVek eta Partido Popularrak hori betetzen besterik ez daude.